Neonazien inspirazioa eta postmokapitalismoaren edapena. Munduaren aldaketa geopolitikoaren aurrerapena, Mendeko 60ko eta 70eko hamarkadetan sortutako neonazien inspiraziozko korronte postmodernoak, postmofeminismoa, katastrofismo klimatikoa, gutxiengoen manipulazioa, migrazio mugimenduak. 1980eko hamarkadatik aurrera hartu zuten indarra, Gerra Hotza amaitu eta gero. Gerra Hotzaren ondoren, Europa eta Estatu Batuak kontrolatzen dituzten elite korporatiboek, posizio triunfalista hartu zuten, eta Fukuyamaren historiaren amaiera, esamoldea zenbateko indarra hartu zuen. Mendebaldeko korporazio handiek munduaren jabe egin ziren, eta orain, oztoporik gabe, beren helburuak aurrera eramateko aukera izan zuten. Testuinguru horretan, munduaren jabe sentitzen ziren elite korporatiboek. Neonaziko inspirazio sozialak erabiliz, gizarte eraldaketa bultzatzeko estrategiak martxan jarri zituzten. Katastrofismo ekologikoa, postmofeminismoa, migrazio mugimenduak eta mugimendu globalistak edatu ziren bizkor eta intentsibo. 3 hamarkadatan, postmokapitalismoak gure kultura eta balioak eraldatu zituen. Eta neonaziko inspirazioa nagusi izan zen, ez da kasualitatea. 1982ko Rio de Janeiroko gailurra eta lurraren gailurra bezalako gertakariak izan direla, postmoekologismoaren eta katastrofismo klimatikoaren bultzadan jauzi kualitatiboak eman zirelako. Europar migrazio mugimenduen jauzi kualitatiboa ere 1983ko Maastrichteko tratatua eta merkataritzako erakunde mundikala sortzea bezala emandako urratsak izan ziren. 1980eko hamarkadan, feminismoaren 3. olatza bezala ezagututako postmofeminismoak ere eragin handia izan zuen. Individualismoa eta aniztasun postmodernoaren kontzeptuak finkatu ziren eta feminismoaren definizioa berriro ere sortu zen. 3 hamarkada hauetan, korporazioen estrategia sozialak edapen progresiboa izan zuen. Baina horrek manipulazio soziala eta suntsipen sozialaren muga absurdoak ekarri zituen. Gizarteak, pixkanaka, egonkortasun sozialaren eta balio objektiboen galera nabaritu zuen, baina 2022ko estanda geopolitikoak gauza asko aldatu ditzake. Gerra hotz berri baten aurrean gaude, non mendebaldeak eta garapen bidean dauden herrialdeek banatu egiten duten mundua. Korporazio handiek ez dute munduaren kontrol osoa izango 80eko hamarkadetan edukitzea pentsatu zuten bezala. Mundua azkar aldatzen ari da, eta elite korporatiboek, neonaziko inspiraziozko estrategia hauekin, atzera egin beharko dute edo aurrera ihes egin, baina hori gure esku dago. Herriak eta gizarteak esku hartu behar dute, eta elite korporatiboen estrategia arriskutsuak gelditu behar dira. Aldaketa geopolitiko eta soziala iritsi dela ikusita. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.